Gernika-Lumoko sare feministak deituta manifestazioa burutu da Gernika-Lumoko kaletan barrena emakumeen nazioarteko egunaren arira. Kaltzada egoitzatik zutabe bat irten da, beste bat Errenteriako zubitik. Bi zutabeek Merkurio iturri inguruan egin dute bat eta ostean pasilekuan ekitaldi nagusia burutu da. Bertan, aldarrikapenek 3 alor nagusi jarri dituzte mahai gainean. Emakumeen egoera eta euren prekarietatea, zaintza lanaren garrantzia eta Saharako emakume errefuxiatuen egoera. Musika eta poesia ere izan dira nagusi pasilekuko ekitaldian. Indarkeria matxistak ez du etenik izan, eta krisialdiak eragin zuzena izan du eremu feminizatuetan. Bereziki, egoera irregularrean dauden emakume langileen kasuan. Merkatu librearen logikak ardatz arrazista baten inguruan jokatzen du. Izan ere, enpresek munduan zehar erabateko askatasunez ustiatzen eta metatzen duten bitartean, Europako mugak migrazio politika hiltzaileen adierazle garbiena dira. Kapitalarentzat gure bizitzek ez dute apenas baliorik, eta heteropatriarkatuak eta arrazakeriak balio hori lan esku merkera mugatzen dute. Erraza da esatea zaintza langileak funtsezkoa garela eta gure lanik gabe bizitza ezinezkoa dela. Askotan esan da, azken hileetan atezbe, egiten dugun lana ezinbestekoa dela. Eta lehen lerroan egon garela pandemia osoan, dena ematen. Hunkigarria da, txalotzea eta egiten dugun lanaren garrantzia goraipatzea. Eskerrik asko bihotzez denoi. Baina neurri konkretuak behar ditugu. Zaintza eredua eraldatzea urgentea da. Zaintza sistema publiko eta komunitario bat behar dugu. Denona eta denontzat izango dena. Gernikan ematen diren zaintzak, egoitzetan, etxeetan, zentru sozialetan, zerbitzu publikoak bermatu behar dituzte. Hurbilekoak, autonomia sustatuko dutenak. Esperamos que en este Día de la Mujer os acordáis de que también hay mujeres saharauis tanto en los campamentos de refugiados como en las zonas ocupadas, que estas últimas están sometidas diariamente a torturas y violaciones de los derechos por parte de las autoridades marroquíes, y que todas ellas desean que los derechos de las mujeres sean respetados en todo el mundo, y porque esta lucha es la misma en todas partes. ¡Que viva la lucha de las mujeres en todo el mundo! Guretzat urteko nezta naiz, amezaizo baten barruan, bortzaketaren inguruan, zergatik niri galdetzen ez maiz, nire izena besteen ahoan, gertatu garen kondena, eta kontrakoa esan arren, errun sentitzen naiz askotan. 37, zorion txaten ikasi,